Espazioa ezagutzea gure txikitako naia, jantzi trajea jarrikaskoa eta bota erregaia. Lau irubi bat zero heldu da abiatzeko garaia. Begiak itxiz egin dezagun unibertsora bidaia. Beti borrokan ari garenez gravitatearen aurka, berriz lur hartu edo aldendu norberak behar du auta. Ziur norbaitek bere burua orain ilargian dauka. Denok daukagu gure barruan ezkutuko astronauta. Ziur norbaitek bere burua orain ilargian dauka. Denok daukagu gure barruan ezkutuko astronauta.